Ongietorriak Larrotxaners gure bosgarren ikasgai honetara. Gaur geruzekin jolastuko dugu. Horretarako egingo dugu konposaketa berri bat, jarriko diogu geruzak izena, eta aurreko ikasgaietan ikusi ditugun parametroak erabiliko ditugu. Hemen daukagu gure konposaketa. Kapa berri bat egingo dugu, eskubiko botoia sakatuz, New Solid edo Nuevo Solido. Hemen izenburua jarriko diogu, kasu honetan txuria izena jarriko diogu, kapa txuria egin nahi dugulako. Hemen kaparen tamaina aukeratu dezakegu, hemen unitateak, pixelek, pulgadak eta barra aukeratu daitezke, pixeletan utziko dugu. Eta botoi hau sakatuz, automatikoki kapak konposaketaren tamaina hartuko du. Azkenik, botoi hau sakatuz, kaparen kolorea aukeratu dezakezu. Kasu honetan, txuria utziko dugu. Okei eman, eta hementxe daukagu, kapa berria. Iraupena aldatu dezakegu, hasierako eta bukaerako ertzetatik arrastratzen. Goazen ariketa bat egitera. Horretarako, inportatuko dugu Photoshopeko artxibo bat. Aurreko tutorialetan ikusi dugun bezala, konposizio bezala, inportatuko dugu. Horrela, Photoshopeko artxiboaren kapa guztiak inportatuko ditugu. Hemen daukagu konposizio bat bezala. Ezkerreko botoiarekin klik bikoitza eginez irekitzen zaigu konposaketa. Eta hemen kapa guztiak bere ordenean agertzen zaizkigu. Konposaketaren leihoaren gainean, xaguaren gurpila mugitu ezkero, handitu eta txikitu dezakegu irudia. Eta espazioa sakatuta mantenduz, desplazatu gaitezke irudiaren gainean. Hemen prestatu dut Photoshopeko artxibo hau geruzekin jolastu ahal izateko. Hemen geruza bakoitzeko ezkerraldean begitxo bat ikusten dugu. Hor sakatu ezkero, geruza ikusgai edo ikustezin bihurtu dezakegu. Hemen, kaparen ezkerraldean ikusten dugu triangelu txorretan sakatu ezkero, eta beste triangelu txorret gainean sakatu ezkero, transformatzeko aukera guztiak agertzen zaizkigu. Zuzeneko emanaldian ikusi genuen bezala, oso erabilgarria da geruzen kolorea aldatzea. Transformatzeko lehenengo aukerarekin hasiko gara. Punto de anclaje edo ainguraketa puntua. Zenbakien balorea mugitu ezkero, irudia mugituko da. Baina, punto de anclaje leku berdinean geldituko da. Ainguraketa puntuari nahi dugun lekura eramateko, tresna hau daukagu. Behin hor jarrita, orain rotazioa adibidez mugitzen badugu, hartuko da puntu hori hartaz bezala, eta nahi dugun mugimendua egingo du. Transformatzeko aukeren artean, rotazioa ikusi dugu, oraintxe bertan, eta punto de anclaje edo ainguraketa puntua ere. Baino, baitare posizioa daukagu, kapa horren posizioa bai horizontalean, bai vertikalean mugitu ahal izateko, beti ere kontuan hartuta ainguraketa puntua non dagoen, batez ere eskala edo tamainarekin jolasteko orduan. Azkenik, opazidadearen balorea hementxe daukagu. Geruzaren gardentasunarekin jolastu dezakegu balore hau txikiagoa edo handiagoa eginez. Horrela, guztiz gardena edo erdiko bide bat bilatu dezakegu. Eta gaurkoz, hau izan da dena. Hurrengo atalean, geruzekin jarraituko dugu, hierarkiak eta beste hainbat gauza aztertuz. Ordura arte, Larrotxaners!